baduzu alare B planik, hau da, sune musikari izateari uzten badio, zer... Bez biologa naiz. Ah, claro. Eta gero egin un masterra irakasle izateko, sekean izan biologa, eta irakasle baita. Bueno, baino gizakiaren 180 bezala, ez? Claro. Zango dugu, publikoko zenbatek daukate kapa hemen? Irakasle izateko master hori? Ez du sinisten, 2 pertsonak bakarrik. Wow. Hala ere zuk ze irakasle mota izango zinatekela uste duzu? Mitiko radiokasetarekin doana, gaur egun igual radiokasetarekin joatea arraroa litzatekela, ez? Bai, ezakit nolako izango nintzen. Eske ezaka gogoa handirik bueltatzeko gixasan. Zeagat, anekdota bat, ezakit. Ah, osea, irakasle izan zara? Egun bat. Ah, perfecto, vale. Konta, ber? Bai. Eske negon klaseak ematen, trikiko klaseak ematen getaian, eta de repente deitu ziaten, eta bueno, deitu ez, mensaje bat. Ezke ordezkagunea, ez dakit norbait aklaratzen da nor, baina de repente, bihar junbertzera Lasarteko Oriarte Institutura ematera klasea, eta nire, zer da hau? Ze klase? Bueno, Lasarteko Oriarte zera? Bai, bueno, pues, esan ziaten Josune jun, porque bestela listetan jungo zera supergatzera, eta ni, pues, venga, vale. Eta jun nintzen, eta itxi nintzen, bakarrik, institutu argiri gabe, porque aurreko egunean ekaitza egontzan, ezakize egontzan, eta ni, bueno, zuzendaritzara jungo naiz, aber nun dagoen mintegia, biologiako mintegia, esatzen, nangoian, 2. pisua, bueno, jun nintzen, eta esan ziaten, mintegikoak oso asko lagundu ziaten, baina, esan zen, lagaizu irakasleak eman behar dezuna. Eta begeratu nun, 3. DBH ugalketaren gaia azteko. Hostia! Perfecto. Eta, joder, macho. Osea... A ber, konta, nola ematen nuen klase hori? Junintzen, hasi nintzen klasea ematen, fiskatola, lehenengo eguna, ezkuntzako lehenengo eguna, eta, de repente, tipo bat klasetik atera zen. Abisatu gabe? Bai. Tani, zein da? Junin da, eta ikasliak ez ziaten esaten ezer, eta ni, mesedez. Egun bateak gona, oin esaia zue zein, eta, eske ez da jure gelakoa. Tani, ¿cómo que ez da zuen gelakoa? Igual zen fan bat. Ez ziaten ezagutu inork, uste. En serio? Eta, bueno, infiltratu ez daiten ikasle bat, gero baitare, karo, de repente danak, galdera bat, zani joten naiz, eta, eske jartzen du, galderan jartzen du, begiratu Wikipedian zer dan eiakulazioa, zani. Ze gogorra. Karo, sartzen da Wikipedian, bideo bat dago. Osea, ezakit, nien aizartin jo historia ikustera. Baina, bideo pedagogiko bat, ez literal. Edo pornografiko bat. Literal. Osea, literal. Hable galada. Wikipedian. Eta santzeatez. Ez que hau agertzen da, Tani. Pues hori da. Hori da. Oso ondo txalo bera bat.